Prest? Bai. Bat, bi, hiru, lau. Bezain urrun Kordel zirtaren ziztadak utzi zidan hor baina enarak itzuli direla dioten uda berri arratzeko izpiek karro begiratzen naute argitu ninduen kabia mina ikatziriz margotutako Loria oñetan enarak itzuli direla diote uda berri arratzeko izpiek argazki guztiek arro begiratzen naute argitu ninduen kabia